atea gera kalera, eta kaleko gazte batzuek, txune, Zuei galdera. utzi izkizuete galderatxo batzuk. A ber. Orduan, nongoak dira, hauek? Donostiarrak denak esan duke. Denak, ez dago bilbotarrik? Ez. Begira, Bilbo iria Nik irabazi Donostia. gaur. Begira. Apa, Gabon, noizbait bota ez supertxon bat behartzen una baino pikillo edan da. Bai. Eta gogoratzen duzue, momentu hori. Ola, Ez, mingaina trabatuta. Behar baino gehiago da. Bai. Ez edo sentitzea, orain, bai, ama. Nik uste bertzo poteoetan eta gertatzen dala batzutan. Luzetzen direla espero dozune baino gehiago, eta momentu baten publikoa bedau espero ebana baino, eta zube bai. Bueno, igual urtetan da bertzo beagoa. Venga, ez nuke esango, baina gaur. Momentu bedau ja neuronak traiziono baino Bi, puntu horretara heltzeko bi bide dauz, ez? Bat saio badeko zu, eta nahi bari, eran indozuta, eta beste bat, urten dozu parrandan, ez dakizer, azten zara bertzotan, ariketa kuadriakoek esan arte, igual, gaur ez, intensidade... Ja, zezuek, moztu. hori, etxean entzuten dozu ez bertzoak, ta? Nik tarteka bai. Neupe bai, tarteka, bai. Ni fans. neurerik ez. Ez da zu egiten, abertzela nehin dodan, ta gero, errima. Zu kanteu dozune normalien, espada olako edan indozun kasuek eta, saio askotatik etxera soa zenien, kapaz zara gitxi falleute, saio osoa repasetako zure gure. Wow. Errima gitxi falleute, kapaz zara orduen, zuk txarto indozuna egiteko ez dozu, bihar bertzoa puntu egoz. Enbiar dozuni daun medie bota burutik eta lo! Onintza lo! Noizait ligatu dezen bertxo bat botatzen? Zelan zandaulen honintzak, urrengo... Nik ez. Ez igual, zuzenien bertzo bat botate, baina nik uste dute askotan jolastu isen dugule, zu alde baten zauzenien eta beste aldien dagoenien eta badakixu begire dagoela eta entzuten. Bertzolariaren erotika. Zuk zuzenien esan ezarren zeharka Ni esan daule. torpia isena zuetan, egizez. Orduan bai, ez? Bertzolaria... Bueno, nik uste dut jolasien sartu isen garela, ez? Inoiz edo behin. Eta honi nienpe... Igual bai, baina... Zango neuken, badatorkitxo lan, Niko torpia izena zorretan egiz esan, Badakite mikrofonak botere hori emoten deuela, baina, bueno, niko torpia izena orokorrien horretan. Zein da zure bertso doinu gustokoena? Niri da kopla sarbatzutakoa, lapurrarenak dekie izena da... Larin, larin, larora, larin, larora, larin, larirarora, larin, larora, larirarora, larin, larin, larora, larin, larora. Hori nire favoritua. Super favoritua. Topera. Zurea, miren. Niriek, intensidade mailan mantendute, ranchera estiloko, bakarkako, Chabela Vargasen probablemente ya de mí te has olvidado, horren egokitzapen bateaz kantau izen dut, eta bigarrena Greatest Hits, México lindo y querido, versión 9, bai, ez, lan, olatu hori ez, beti gora zelan altutan... Horien aldeu, nire amorizak, hori nintzen behita, beste estilo bada, beste abotz bat da, beste estarri bat, beste estilo bat. Sortu dozu ez doinuak eta dana, ez? Nik ez. Zuk ez? Zuk? Nik egin izen dituaz egokitzapenak, patutako bi horrenak, eta azkeneko Bizkaiko txapelketan Silvia Pérez Cruzen bestida de nit doinuaz, saiatu nintzen egokitzapena egiten, gero batzutan... doinu ebez, honintzak esan da bena ez, doinu ebe da aize soineko baten moduen ez, eta bati bere kantakeria itxik eta bere hautza itxik, doinu mota bat jatorko ondo, bestieri beste bat. Claro, zein inoiz egin dozue Jon Maiak esaten eban, irratia entzun,
eta esan, ui, abesti hau, tal, kanteko dut abesti honen doinuan edo saiatuko naiz. Hombre, nik igual bertso saio musikatuetarako inozolan esan, jo, doinu hau asko guztetiat, eta honega seinal izango egunke bertzotan. Baina gero plazarako eta holan, egiz esan oso gitxi. Oso holan kanta bat entzun da esan, ui, hemen, Ja. dau, amarreko handi bat dau. Oso gitxitan ikusi dut, hain evidente. Urrengo. Zein da zure herrimarik gustokoena? Herrimari gustokoena. Ba, nire izena betu. Miren Amurizaren aike da, dano dakigu Xabier Amuriza. Bai. Eta dekoz bertzo batzuk, mendian gora aritza, Imanole kant eta basenak eta gero Mikel Urdangarinek behiran berseino bat. Eta nik beti pentsa dut bertzo horrek didela, inoskorik onenak ez. Lehenengo bertzoa da, kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez baizait hitza mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Eta Bizkaiko bertzolari gaztetxu batzuk, egun baten engainu guritzen induela zehosetarako, kante ustien kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez baizait hitza, mundua dantzan jarriko nuke zugatiko nintza. Eta uste dutala, rima perfektoa, bizitza hitza honintza, ez dau errima barik da. Bai, eta beti gogoratzen horregaz da askotan konte dut hori, eta orden, zelan, merezi baino gehiago maiten egun nire inguruko jente batek Bizkaiko finalien be pankarti hori zeiztien, mundua dantzan jarriko dunke, zugatiko nintza, bai. Zen, erantzun baino lehen, karo, aipatu dago zure aitata adibidez, indauz kantapillo bat, Joselan da, hor, de repente, ui, nire aita nitzadia, tal, ez? Ez da zupentzetan askotan, rollo. Edo, ez? Ez dut zuen inoiz esan, rollo, hau zure aita, ja, edo, ez? Askotan, kanta askoaz, neube, eta korretanaz, umetan eta batez be, kanta askoaz, gerora, nik lehengo ikesina ban Euskal Herrian Euskaraz, eta nik esiko, eskolan etxin edo, eta gerora, hau aitena da, eta beste hainbat kantaz, hau aitena da, hola. Ez dut zazen rollo aitari esan, jode, zelako temazo, Hori atxeriako esaten. Simboliko ez, kitano kilbiguz gure guraso. Evoluzioetako modu bakarra da. Bai. Eta hori, rima. Bai, ni akortanaz gure, amama, aiten ama guaz bizizan, eta gure aitxe hartulari da, eta gure aitxen anaiz jabatekue bertzotan eitxe ban. Orduen, gura mamak, gitxi gehiago barra diotik eta beti, ez, bertzu mundu horrek iteban, eta berak katalogeta bazan bertzolariek beretzat egozan bertzolariek benetakuek, eta gero berak zateban bertzolariek, eta gero horre bestiok beti tzendatzen. Da bizena. Adibidez, beretzako gure osabi esan, beti rimeta banatzen, kantatzen, pentsatzen, tzendatzen. Horde, tzendatzen nire rima favoritutako bat izin da, gero gaur egun eskara atrebi duten hausetan larrei, baina beretzako kategorizia batzen hori tzendatzen egiten dienak beti, eta tabernan edo zera, edo hurbileko esienak horrek tzendatzen. Rekursoak. Bai. Gertatu izan zaizu noiz bai bertso baten aurrean txuri gelditzea? Bai, nik uste askotan gertatzen dela. Gero, eradiegaz, pena bat da esan bihorrezet, eradiegaz bai Holanda, ikesten dozu muletila batzu dekozuz, edo zein gairen aurrien, kantetako, baina gelditzen zara zuri zen, edo azten zara kantuen da astute jatzu pentsetan egon zarena, egun batzutan. Zuzoaz bertzotan plazara, zure motxila, zure kezka, zure eguneko mobida danekin orduen, batzutan gelditzen zara zuri zen. Gero harrigarri da batzutan, zenbate baino gauzen geube onerako eta txarrerako automatismoen sartute, ze askotan esate baterako bertzo eskolan dan hori pasau jaku, ontxe bai, ipini gai bat, hasi bertzue, ataskau eta ezin amaitu, edo isildu egiten gara, edo tardeten dugu ordu erdi bertzo bat botaten hasi orduko, baina plazan sekule eskeunkizo permitituko gure burueri hori eiti, ez? Orduen nik uste plazan, ja, ez? Tablak gitxiengo batzuk hartute deko zuzenien, badau arrazionalki esplikau ezin lehiken zeo zer, horren gaindi doiena, ez dut zubizten buruek eta gorputzekan isilik geratzen orduen urten eten dozu. Eta zelan, urtetan da? Urtetan dozu aldan moduen. Aldan moduen. Makinetan dozu zure muletillak, zure superviventzia da. Edo errima ez aurkitzea, adibidez.
putada bada, baina lan errima baten gelditzen zaren zuri, egin dozu poto eta listo, eta Bai. plazan ba ez da zarpazetan. Ja. Bai. Geuzie da, guri umetatik esatezkuen, egin ezin dugune dela gelditzea. Bai. Eta hitz baten bat asmatu duzu, rollo, venga. Kolatuko dute mendik. Eta errimatzen du. Nik uste dut Airitziren. asmatu ez todalain. Igual aditzen bat sartu erabili, baina asmatu... Hori, igual aditz bat inventeu eta, bueno, hau bizkaiera, gure herrieko bizkaiera da, hau. Baldintza arraroak, baleuke, kukaki, baina ez, normalin asmatu. Nik berba osorik ez, baina silaban bat holan hasi berbiet eta gizerta ezin na barru, na etorri joan da, ru, holan, amaitu edo, blu edo, ra edo, holan silaba, bai. Ondo sartute dago, ez da gerten. Zer iruditzen zaizu gaur egun bertsogintzak duen eragina generazio berrietan? Trapaduta zeon. Se profundo. Ez dakit ze eragin eukiko da, ben, bai esan aldo dana da, zoragarriz iruditzea dela gaur egungo bertsolari gaztiek, ze freskura dekien, ideologikoki nun kokatzen diren, gauza askotan, bueno, guk 16 urte uki gendu zenin, baino askoz be argi jaudeki zer ez da ben isen gure da ben, orduen, ez dakit ze eragindeko bertsolaritzak belaunaldi barrizen gan, baina belaunaldi barrizek bertsolaritzaren gan, oso eragin positiboa, oso ona, eta... Bai, niri holan bi flash etorri jatez hori entzun deolan, azkeneko hilabete eta erdien ikusituaz, honintzape, igual ikusiko zendun, emanaldile, Oiana eta Aizea Arana, Nerperitz eta Leire Bargasena, eta zelako astinjue izen zan hori guretzat, eta bestetik, oindala, bueno, lehengo astien jokatu zen Euskal Herriko Eskolarteko txapelketie, eta, bueno, ni Euskal Herriko ez nintzen egon, baina Bizkaikuen bai, 3 aste lehenau, Izaro Bilbauke... Hemen jantziban, bai. Eta bueno, honintzak esan da bena, ez? Zelan kokatute datozen, eta nik uste dut, askotan guri galtzen dozkue, zer transmitidu dutze zuek edo, zea holku emoten dutze zuek, ez? Atzeti datozenei, eta justo kontrakue da, nik perzibidu dutena, ez? Eta hain zuzen be, guk plazara urten gendunien, interpelau gendun gure aurreko belaunaldi leku batzutatik, ez? Feminismotik, gaztetasunetik, interpelau gendu zen eurek, eta derrepente dator belaunaldi bat atzerau, geu interpeletan gaitune eta ipintzen gaitune gure gorputzeri begire, gure normatibidadiari begire, eta beste hainbeste gauzari begire, orduen geuri bez, azala barrukoz kanpora ipini eraingozkue eta alde horretatik bai.